Bakarrik eskertzea, azken batean Europatik etorritako ebaluaketa komisio honi, azken batean aukera eman digulako, nolabait getxon kirolan alde egiten dugu lana agerian jartzeko. Getxoren oinarrizko ezaugarria da bizikalitatea, denok dakigu moduan, eta bizikalitatearekin guztiz lotuta dago kirola praktikatzea, azken batean praktika osasungarria delako eta nolabait gorputzaren nolabait esateko gorputza hobetzeko bidea delako azken batean kirola. Beraz, agerian edo eukidugu jardunaldi honen bitartez aukera eukidugu nolabait asaltzeko hogeita garbi egiten dugun kirolaren esparruan, getxo kirolaren bitartez eta baita ere azpimarratzeko getxon dagoen esparru zabala bai kluben eta entitateen aldetik kirolaren alde lan egiten dutenak eta azken batean gure getxostar herritar guztiei aukera ematen dietena hainbat kirola praktikatzeko eta beraz bizikalitatearen aldeko apostu horretan kirolaren aldeko apostua badago eta beraz guretzako oso importante izango litzateke Europako foro horretan sartzea azken batean nahi dugulako Europan klabe horretan lan egiten duten hiri guztiekin gure praktika kontrastatzea eta praktika hobeak getxora ekartzea azken batean gure kudeak eta hobetzeko helburuarekin. Beraz, eskerrak aukera ematen digutelako terna horretan, final horretan egoteko eta eskerrak azken batean lortzen baldin badu helburua, hau da Europako kirol hiria hori izendapen hori lortzea, aukerak zabaltzen direlako Europarekin kontrastatzeko eta Europatik praktika onak ekartzeko.